Zuek bilok, gaurko bertso saioa bukatu eta parrandan gehatu zeaten. Bilok, mano-mano. Elkarri ez diozue aitortu, baina erabat harrituta zaudete zuen inguruan zenbat neska dabiltzan. Zuek zuen teoriak eta usteak dauzkazue. Kontua da trago batzuk hartu ondoren, gaurko zuen arrakastan arrazoi posibleen inguruan hizketan hasi zeatela. Saioa bukau eta harrituta zaudete zenbaten neska dabiltzki zuen inguruan. Zuen bakoitzak dituzue zuen hausnarketak eta zuen teoriak ateare bai, baina hasiera batean ez diozu elkarri ezer esan. Oen trago batzuk hartuta horri buruz hasi zeate hizketan. Hau neska pila etorri dana, ez deskansu ez atseden, dendena kaso eiten ziguten eta guk guztiei amen. Orain artean enekin baina, konturatuan naiz hemen, aritz onera arrimatzeak zeitzale ematen duen. Aritz onera arrimatzeak zeitzale ematen duen. Batek esan du Andoni guapo, besteak aritz laztana, tazkenerako denak bidaliz hemen gabiltz banan-bana. Etorri dira Leirea, Maia, Malen edota Oiana, nere hor nunbait baino zurea da ulertzen ez delana. Nere hor nunbait baino zurea da ulertzen ez delana. Gaur eguneko neska gaztez, zerbait jakingo bazen du, futbolarien orrazkera bat bakarra da nabarmendu. Gainean hile puxka bat utzi, ta aldamenetan kendu, diferente bat ezagutzeak ilusioa sortzen du. Diferente bat ezagutzeak ilusioa sortzen du. Aspaldi hontan ikusten dira horren beste korte mota, eta akaso arrazoi dezu etorriko dira horta. Baina orain arte esan dezunak ez dit gehiegi inporta. Urrutitikan ikusten zaizu ordezun bilete sorta. Urrutitikan ikusten zaizu ordezun bilete sorta. Egia da bai ni izaten naiz, bilete batzuren jabe, neska gazteak tropel batean hurbildu dira suabe. Badator ura berdin bestea, eta badator urare,
Utzi zaidazun lotara joaten zergatik pentsatu gabe. Utzi zaidazun lotara joaten zergatik pentsatu gabe. Etorri dira ta joan dira ta modu hontan primeran. Pentsatu gabe berazoera joan nahi dezu aukeran. Arrazoi dezu hori egintzazu sartu mantapera egan. Baino lehen hiruk esan didate ean ere aita zeran. Baino lehen hiruk esan didate ean ere aita zeran. Zuko 22 urte dauzkazu, sasoia bete-betia, zu baino 7 zarragoa da nere alaba maitia. Argigarria ez zait iruditzen, aita naizen esatia, niretzat nahiko pozgarri bai da aitona ez izatia. Niretzat nahiko pozgarri bai da aitona ez izatia. Naiz hasieran atera geran bitragorako planian. Azkenerako bukatu dugu parrandan erdilanian. Argian gaude baino etxera joatea hobe aidanian. Inorrez baita inguratuko argia pizten danian. Inorrez baita inguratuko argia pizten danian.